feliz eta ganera Donostia zuen, Kontxara zuen, deire basi. Hau da gure berbio! Nire aldetik mesugi, alde batetik, eskerrik asko emon, bai talde hau aurrera tateko ekonomikoki lagunduten dabien patrozinadori guztizeri, badakigu alegin gogorra itzen dabiela, eureri eskerrik asko. Eskerrik asko bebai, talde guztizen, bai zuzendaritzieri, eta bai talde guztizeri kolaboraten dauzenai, arraunlarizeri, entrenatzaileri,